honen nazio eta gizarte eraikuntzan aurrera egiten jarraitzea. Euskal herritarrok askatasun, justizia, berdintasun eta elkartasun idealak gauzatu ahal izan ditzagun. Egin dugu, egiten ari gara eta egiten jarraituko dugu. Elkarlana, esfortzua, konpromisoa eta bikaitasunez. Euskadi necesita de todas y de todos. Euskadi necesita del modelo de colaboración público-privada. Instituciones públicas fuertes, sí, e iniciativa privada y social comprometidas. Nosotros apostamos por crear riqueza para poder repartirla después. Arrogaude. Arrogaude zer egin dugunez. Jakin badakigulako herri honetako milaka emakume eta gizonen konpromisoarekin batera, Euskadi modernizatzen lagundu dugula. Jakin badakigulako erakundea berreskuratu eta hoiek garatzen lagundu dugula. Euskadi herrialde aurreratua da. Gizarte alderdian eta ekonomian indartsua da. Gipuzkoa lurralde orekatua izateaz gain, da euskalduna, da solidarioa, alde sozial gutxien duen lurraldea da, gara, abertzalea da, bizia da, dinamikoa da, exigentea da, hori da Gipuzkoa, eta Gipuzkoatik guk egin nahi deun eta bultzatu nahi deun Euskadi.